txirrindulari txapelketako txapeldunek Xabier Etxanet eta eta beste barik, zorixonak danoi, eskerrik asko ona etortearren, aurrengo baten behalkartzeko aukeri daukegun, eta txapeldunen pieza batekin agurtuko ba. Hurrengo arte. Azkenin zati askotan nengo nuke, zeno bi pertsonek egin nahi nituzke kontun. Lehenengo ospaz, lehenengo urtin izan, eta pusketa bat beretzat. Asko jakingo zuen dauzketela beste joan nahi, baina oso gutxi jakingo zuen dauketela arreba txiki bat horrengoa publiko nun batean. Beteatik izan ez bazan inoiz egitzen hemengo zensoinik jotzen egon eta gutxi txapel honekin. Eta, nerea, beste pusketia zuretzat. Elkarriztu gehiago nutz. Tampoco te empiezio, ez da gaur joan pieza bat, ospaz itzena marreta,